Ez du egin noski, pazientzak entzun ditu gizonak nortasun erreal bat izateak ere bere irudimenezko enkontruetarako duen eragina ematen dizkion argibideak bat ere interesatzen ez zaizkion arren. Funtzean betikoa alde bakarra orain gizonaren enkontrua beso zabalik doanean haren izena esaten ahal duela, gainerakoan berririk ez. Bidaia jentsako mutilak nola aurkitu duen galdetu dio, eta negarra irten zaio, lortzeko pasatu behar izan duen kalbarioa aitortzerakoan. Gizon batek ulertuko lukeela uste aldun, Juliak ez du ahoa zabaldu ahal izan, harrik berak egin baitio bere buruari, baietz uste duela, naiz eta gizonezkin auskalo. Harrik gizonen ulerkortasunaz dibagatzen duen bitartean, Kepa iritsiko balitz zer egin erabakitzen saiatu da Julia. Ezusteko enkontrua izan delako itxura egitea pentsatu du. Torremolinosera joan den osaba mutil zaharrerena kontatu eta harriri lagun egiten geratu dela. Entzuten alditan, harrik bere soa aurkitzeko burua makurtuz eta adi zegoela erakusteko entzun duen azkena errepikatu dio. Iberiakoak deitzen bazinan ez huela berarekin geratzeko asmorik. Zehaztu egin du, berez ez zuen espero deituko zionik ere, baina egin zuen. Hain zuzen ere abaitua koskorra gaiztoa zela esan zion egunean. Kikara astiroki ustu eta kafe ondarraren aparra bildu du koilaratxoaren puntaz.